Etxe bana erosteko behar beste diru ez daukazue. Orduan pentsatu duzue hirurok alkarrekin pisu bat alokatzea. Bi aste baino ez dira pasa eta gauzak ez doaz oso ondo. Etxea erostea guztintzat kaltea, azkenen erabaki hauekin jutea, hasi erpi ordu zein kaka egitea, hainbeste kostatzen da bonbait ireitea. Naizan gorka kejatu zaigun fuertetakan, nik bi hauekin badet tristontza lapartan. Asierrek nunbait bonbai dieikez diolata, batzuk behintzat baineran etzatzu egin kakan. Itxuraz dirudite bikote galaia, baino haue daukate zapata usaia, hauekin bizitzea degu oso zaia, hemendik aldeiteko badaukat garaia. Beti okerrago nau eunetik eunera, beldurra ematen dite txera jutera, bengo ben iritsi behar dut burua galtzera, agur nire banoa amaren etxera. Etxetik aldeiteko adinan txartela, naizera kargarri dan amaren hotela, zure soluzioa det honentzat bezela, ez det berriz honekin konpartitzen gela. Ondo pasatzen dute mugituz gerria, bakarrik daudenean makina xirria, ni etorritakoan disimulon irria, nik ere hartuko detamana berria.